Zeramak durozu egatik. 40 urte gasnak ekoizten dituela eta beti garatzen ari. Eletako agur gasnategiak 40 urte ospatzen ditu aurten eta urte mugaunen kari modernizatze obra potoloak gauzatu ditu, ala nola bere 11 gaitasunen doblatzeko 4 soto berri eraiki ditu, egiazko gasna katedral bat, ohidura eta teknika berrien artean. Ohidura alde batetik zeren taula gainean ontzen dugu gasna, duela 2 mende egiten zen bezala. Brik asko soto batzu ditugu eta hori biziki importanta zaigu zeren humitate mailan sortzen den mutzidura biziki ongi hedatzen eta gelditzen da gasnari ekar dezan behar dituen gehigarriak gasnaren saborea, gustua ahal bezain aberatsa izan dadin. Enpresak orotara 8 milioi euro inbestitu ditu, horietarik herena ingurumenean duen eragina tipitzeko, hemen energia errekuperatzen duen puntako makina berri bat eta teilatuetan eguzki panelak. Martxan ezartzen dugu beraz, Akitania berriko eta diotenez ere Frantzia eineko autokontsumoko zentral handinetariko bat, megawattio bat osoki hemen autoikoiztuko da, eta horrek eginen du gutxi gora bera gure elektrikaren 50% gu haurek ekoiztuko dugula lekian betian. Erakustokia ahaberritua eta laster bulego berriak nun beste enpresa batzuk plantatzen halko diren, agur gasnategia osagarri honean da 200 bat langile enplegatzen ditu eta 150 bat ekoizleren esnea biltzen. 40. urtemuga bihar hasiko da ospatzen Gipuzkoan duen lantegia estrenatuz.